Arizmendi ikastolako helburu nagusietako bat mugikortasuna da. Eta mugikortasun horren barruan, kontutan eduki behar dugu, Arizmendi ikastolako guneak herrixan bertan distantzia desberdinetara da zela. Eta gure ikasleak guneetara bai bizikletaz, oinez, ero patinetez heltzen die elkarrekin. Ekintza honek bizitza aktibo bat sustatziaz gain onura asko ditu. Eta onura horrein artean, bat guretako oso garrantzitsua da, ekintza aktiboa da nenean, ikasleak beste bizitasun batekin, beste jarrera batekin heltzen diela gunera. Momentu honetan, Torrebason Almenguneko basuan gauz, eta baso honetan burutzen den proiektuak Natura Nesten izena dauko. Proiektu hau garatu dugu auzolanean, bai guraso, ikasle, irakasle, lankideoi eta herritarrekin batera. Material desberdinak lortu izan ditugu, herritar desberdin eta enpresan bitxartez, eta erreziklatutako material horrekin bain ditugu elkargune eta struktura desberdinak Torrebaso basua irisgarria izateko. Arizmendi ikastolarako oso garrantzitsua da gure ikasleak natura maitatzea eta errespetatzea. Hori da helburuetariko bat. Horra heltzeko, natura maitatzera eta errespetatzera heltzeko oso garrantzitsua da natura ezautzea eta ulertzea. Eta gainera bizipenen bidez eitxia hori.